Kaixo, eta ongi etorri Baoab eskulantzokora. Gabonetako apaingarritaz hasiko gara ja. Hasteko, lehenengoko eskulana, loratsu honekitea izango da. Dizdiratzuek. Komplikatuek iruditen jatzu zela? Bai, zera. Ontzi ikusiko dozu ze errezak diren. Eta zer beharko dugu? Goma eba brillantuna duna, izar forma bat, eta ostoa egin aldozun forma bat. Kontutan euki osto honeri, azpie lizu egin behar dutzazuela. Izarra hartu, eta atzeko aldetik, arkatz bategaz, marka bingo dugu. Ostoagaz, bardin, baina ostoak 5 izan behar dire. Hasi marketan, eta gero, moztu. Ostoak 5. Moztu dodaz, ebagi dodaz. Oin, eserri mainoin hau izar honeri, erdietopo behar dutzagu. Horretarako zer ingot, marra bat, punta batetik, beste sartzen honetara, eta beste bat, honetik, ona. Erdi inguruen bakarrik marketea nahiko izango da. Zotza erabiliko dut marketako. Ikusten duzue, markatzu honikaz biekaz nahiko da, badakit hori dela erdie. Eta zotz honen punteagaz, zulotzu beti ingo dutzet. Ez da ikusten, baina zuloa hor dago. Ikusiko duzu gero zertarako beharko dudan. Kola beroa prest dekot. Nire kola beroa. Osto bakoitzari atzean tolestu eta kola apurtzu bet emogutzet. 5 bardin. Apurtzu bet sakatuten euki eta prest. Badekoaz 5. Izarra hartuko dugu barriro, eta erdien indotzagun puntu horren inguruen, eta beti puntek alde batera itxite, pegako guz ostoak. Erdien ipini puntea eta pega. Horretarako kolea apurtzu bat hementze bakarrik. Lorea. Ez dauz oso ondo zentrata, baina lasai, oin, tapau ingo dugu eta. Segaz, aizten eta esatea, baina ebagido zuenean goma eba, holan, geratan jatzu esan, zatitzuekaz, euki eskero etzean, taladro batzuk, formak eiteko, gero erabili alduzu ez beste eskularun batzuterako. Adibidez. Honegaz, zatitzu honegaz, loratzu bat. Lortzen da. Olongetan nik gorde eta gorde eta gorde, eta hemendekoaz jan kolorez bardinetako formak. Nik kasu honetan, zilar kolorea ipiniko dutzet. Kolea beroagaz.
amaitu da eskulana. Hemen da gure Gabonetako lorea. Ez badekozu eta ladrorik edo ez badozue gure olako zozeripinik, nik belarritako galdu bat dut adibidez etxean, eta oneri ipindeko aprobetxadot, edo zer gauze, ikusten dozuen hortik. Kalisto gure eskulana, badekogu Gabonetako lehenengoko apaingarrie. Komplikatu izan da? Ez dago laburuko minandirik emon. Urreko batera arte!